Bale, nik talde bat aukeratzekotan buruaz askorik ez tozte garri eta Sarkor taldea hautatuko neke, Sarkor Gernikarrak. Arrazoiek die, niri betianik uste izen jazten musika estiloa jotzen da ben hurbileko referentzia gehixen guzti jaztena izen dizelako eta bai niri eta bai nire ingurukoari asko markatu izen dozkulako talde honek. Sinpletasun musikal horretatik bere sarmia eta dendeuelako batez melodiatan. Disko bat hautak etxekotan horre arazau egitez, orduen bi esango dodaz. Lehenengoa 13 Voices izango zen, Sum 41 taldiena. Eta hautatzen dut hori, 13-14 urte neuko zela, asko markatu duztan disko bat izen zen, nik Sum 41 entzuten haben aurreko disko batatik gehiago punk California, punk estilo melodikoa jotzen ben eta disko berri hau gehiago metalerantz bideratutako disko bat izen zen, progresioagoa eta horreke musika estilo ezberdinetarako bide iriki egin duzten. Eta aukera duten bigarren diskoa Lorren bakoitzari berea izango zen. Disko hau nire lagun batek Erasmusetik buelten nintzenien oparitu dozten eta Lorre bere osotasunien ez naben ezetzen, kanta pare bat edo. Eta hori entzun nabenien flipein nabean, hasieratik amaierara itxelezko diskoa da, gitarrak kriston ingerra dekie eta inger horreri kontra jartzen dotxo melodia oso eraginkor batek eta liru jartzen dozten melodia batek, eta horregaitzik aukeratuko nagoen. Kantu bat aukeratzekotan ez dut eukin oso argi, kantu piloa dauz, estilo pilo batetakoak guztien jaztezenak eta arrazoi asko halko nahi zen hartu. Nik hemendik apur bat emozionalera eta musika munduera nork sartu dozten baliatuko dut galdera hau eta Once Upon a Time in the West Dire Straitsena aukeratuko dut. Aukeratzen doz, nire aitzek beti txikitutatik erakutsi izen dozten talde bat da Dire Straits eta beste mile talde eta nire aitzegaz lotzezten talde bat da eta nire aitze izen zalakoan musikan aurbildu dozten pertsona hori. Letra bat aukeratzekotan ezinean galdera ikurrak abestize hautatuko neke, bere osotasunien. Letriek orokorrien izartiekin posatzen dozkuzen arau sozialak, guk norberak deko zen ideiak, arauek eta mundua ikusteko moduen dana zalantzan jartzera bideratzen zaitzu eta nik uste dut brutala dela abestize zure burue zalantzan jartzeko eta munduen zer nahi dozun izen bideratzeko. Galdera hau ez dut eukin oso klaru, nik berez musikari referentzial bat ez dut inoiz eukin oso orokorra. Orduen, nik txikitsutatik musika munduen sartu nintzenetik musika eskolan eta pertsona bategaz egon naz beti txikitsutatik. Asier Foruria izen da, Etxoriburuko nire gitarrista eta kidie. Eta bize batera jo izen dugu musiki txikitutatik, gure izen dugu talde baten jo eta bera hautatuko neke bide emozional horretatik eta bebai berak dekon sortxeko eri eta dekon sormena brutala dalako eta mirezten dutelako. Orokorrien ez da zengaineko neure buru eta esango dut streaming entzuten doletela gehien bat, gaur egun mundu guztizek komoditatea gaitxik egiten duguna da. Baina bai esango dut nik pilo bat maite dut bezala CD-ek. Jente askok gaur egun bai joten dugu gehiago vinilo atara, igual vintage horretara, baina niretzako vintage benetan dana CD diez. Ni txikitsuen nintzenien, euskarri ze CD esan eta gaur egun liluratzen doztena eta gudotena benetan mantendu CD die. Gero egize da bebai dekotela etxien tokadiskoza eta vinilo batzuk lantxin behin erostentez, baina orokorrien gehien bat gudotena entzun eta gudotena sustatu CD egizeten dira. Galde honari erantzun bakar bat ezingo notxon emon eta purbet leku estilo batera joango naz. Joango naz gaztetxietara eta gune autogestionatuetara. Gaitxik ez dutela aukeukin leku bat zehatza holan esaten dutena ze guapo dagoena, baizik eta gaztetxietan eta leku autogestionatuetan joten gunien naiz eta soinue askotan ez izen oso ona tratu eitxela da eta
aukerak emoten txuz jente berriz ezagutzeko, jentien jarduteko modue ezagutzeko, eta testu inguru ezberdinek ezagutzeko, eta nik maite dute benetan musikaren bitartiez jenti ezagutzie, eta hori aukeratuko neke. Galdera honetan etxera joko dut, ze nik uste dut Iparragirre Rock Elkartie aipatzekoa dela. Gaur egun dela sala bat autogestionatuen on itxelesko soinua dauen eta itxelesko giroa dauen. Eta zesango nik bertako kidiena zela, eta gonbidatzen dute donor etortzera eta Euskal Herri guztitzik, ze benetan brutala da. Kontzertu gogoangarri bat dekotena, testu inguru ezberdin baten emon zan, eta izen zan Erasmusien egon nintzenien Erroman Akrobax gune autogestionatuen ikusi nahen 493 Azione Directa eta Brigade Lokon kontzertue. Eta aukeri emoztelako, testu inguru ezberdinek ezagutzeko, beste herrialde bateko underground eszena ezagutzeko, eta gainera Brigade Loko inoiz ikusi ez duten moduen ikusteko horre 30 lagunen artien eta brutala izen zen. Naz gogoratzen zein dan erosinaben lehengo diskoa, baina garai bertsuen erosinabezen 3 esango dotez. 2 erosinabezen, Gabon garai horretan auto opari bat itxera bidien, Somerako Brixton dendan erosinabezen Kaotikoren Adrenalina diskoa eta Nirvanaren Life at Reading direktoko diska bat. Eta gero, Durango kasoken erosinaben infrasoinuak, berritxarraken infrasoinuak diska. Erosi duten azkenengo diskoa Leiotika den diska bat izen da, Harold diska izen da. Denbora asko bere atzetik ibili ninaz, eta Durango kasokan hor ikusi nahen Gorka eta ikusi nahen Harold Euke Gonzaga saltzen da han hartu neban. Eta gero, aipatzeko azkenengo viniloa bai erosi dutena, lantzien behin erosten dute zela, agurren hile egingo zara azkenengo diskoa izen da. Eta itxi da beneinien, eurentzako, eta Gernikarra dizen einien, eurentzako apur bat promotxu egitziaren.